sakea garaipenaren bila. Hitzetik ekintzetara salto egiteko, gantxoz, biparetaz, zein botez. Hitz egin eta ekinez, baliabide guztiekin eta guztiok hitza emanez. Ikasle, euskaldun zein erdaldun, eragile edo agintari, ekin, orain da 22. tantoa egiteko unea. Euskaraz eginez, hitzek hizkuntza eta ekinak herria. Ekin, eragin eta eginarazi, ekin korrikari. Eskerrik asko etortzeagatik eta eskatu behar dizugu mesedez maskara momentu oro jantzita edukitzea, badakizue, sudurraren gainetik eta hoa estalita, eta disfrutatu gaurko aurkezpena. Biakatzen
Eskerrik asko, ona horbilu zareten guztioi, eta ondo etorriak, bai, ongi etorri, gaur elkartu garen guztiok, korrikaren bigarren mugarria ikustera, orain dela hilabetea aurkeztu genuen korrika, Santelmon aurkeztu genuen, 22. korrika eta korrika honen bigarren mugarria kanta eta bideokliparen aurkezpena litzateke. Eskerrik asko etorritakoei eta eskerrik asko bebai, zuoi, nere horbizuri, zuzendari artistiko izan delako korrikaren kanta honetan, musika berak ere jarri dio eta burtso bat hau guztiak idatu du. Eskerrik asko Sustrairi, hitz eder hori jartzeagatik gure kantari. Eskerrik asko Aimarri, bebai, azken batean, irudia jarri diozulako kantari eta hori ere eskertzekoa da, azken batean erabizolago batean tonoak ere irudikatzen dugulako kanta, eta eskerrik asko Ane zuri bebai, korrikan parte hartzagatik eta korrika honetan kantan ere abotza jartzeagatik. Pena izan da, Anari ezin izan dela etorri, baina, Anari ere hemendik gure eskerrik beroenak, bai? Eta eskerrik asko bebai, kantan parte hartu duten Estra eta bestelako parteide guztiai, kamerariak eta guztiai. Orduan, beste barik, Aeka eta korrikaren aldetik eskerrak eman zuoi. Karte eder bat utzi diguzu eskuartean. Kanta eder honek lotuko ditu Amurrio eta Donostia. Kanta hau izango da lotunea bi hiri edo herri horien artean, baina maikagun zenbat herri eta zenbat hiri egingo ditu bai kontutan izanik, kanta honek izango duen oihartzuna handia izango da. Badakigu kanta ez dela egin egoerarik onenean, gogoan daukat eta memoriaz ari naiz, nerearekin kontaktatu genuenean izango zela 2020ko urtarrila otsaialdean edo izango zen, gerora ere bildu ginen ja online edo egin genuen bileratxo bat, eta badakigu kanta hau berditzea kostatu egin dela egoerak ez duelako lagunta askorik, bai? Beraz, une latzak izan dira danontza de bai, ezin izan dugu igual beste modu baten egin, baina alanda ebe posi gaude emaitza oso nahi zantzalako eta oso gustora gaudelako egindako lanarekin, bai? Nik nire aldetik ez daukat lanen gehiago, askoz gehiagorik esateko. Euskal Herriko txoko askotan grabatu da bideoklipa, beraz, kanta honek ere ibilbide bat izan du, orain artean, Basauri, Donostia, gero hor, Lekunberri aldean behibil zinetela grabatzen uste dut. Orduan, gune ezberdinak topatu ditu eta gune ezberdin horietan joan gara kanta eta bideoklipa gauzatzen, bai? Iruñera etorri bar genuen, azken batean, nerea zuzendari artistikoa izanik ere, Iruña toki ederra zen kanta orkesteko, eta apurtzo bat ere Nafarrokoa dalako eta Nafarrora ekarri bar genuen kantaren aurkezpen hau, bai? Esan dakoa, nik ez daukat askorik esateko, bai? Nik uste dut gehiago dela, zuek esan aldu zuena. Badakigu unelatzak izan dituzuela azkenengo astetan hemen Nafarroan, batez be, eta nereari animo, hor, ene kantaken estudioa ere, beste gauza txar bat ere gertaziteken eta gertatu eginda, bai, zoritzarrez. Baina, nik uste dut momentu alaia dela, kanta badukago eskuartean, 22. korrikaren beste mugarri bat jarri dugu, beraz, nik zuei emango dizuet hitza, Eimarri, nereari, Aneri, Sustrairi, beraz, kontatu apurtzu bat zelan izan den kontu koral hau denon artean egin duguna. Ez naiz asko enrollatuko eta ez ditut gauza tekniko asko esango kantuaz, izan ere, kantua entzun egin behar da eta bakoitzak jasotzen duen bezala, ez? Esan, ekitaldi bati eskainitako kantua dela, korrikari, erantzuten dio, bai? Bestetik oso presente eduki dut pandemia eta bizitu dugun egoera arraro, berezi eta ezoiko hau, oso kontuan izan dut eta oso presente egonda kantua egiteko garaian. Eta orduan egoera horri ere erantzuten dio pixka bat, ez, kantuak. Eta beste alde batetik, sustrakzioen bezala, ez, atemporala ere bada, ez, kantu asko bezala, interpretazio asko izan ditzake kantuak, baina irekia da, ez, korrikatik kanpo ere funtzionatu dezaken kantu bat dela iruditzen zait. Urte eta erdi, martxoan elkartu ginen,
eta handik 3-4 egunetara etorri zen eromen hau. Eta orduan pandemian sortutako kantua da, eta bueno, emozio asko egon dira, asko emozionatu gara sortu dugun bitartean, eta ni personalki asko hunkitu naiz momentu askotan. Eta bueno, ez dakit nik hori jasotzea nahi dut jendeak ere, ez? Emozio asko dago eta hori nahi dut ere jendeak emozioa jaso dezan edo, bueno, hunkitu ez dakit, baina eta uste dut ere korrika egiteko lagundu egiten duela kantu honek, erritmoa badu korrika egiteko, eta mezua ere hori da, ez? Ekin egin behar dela, ez? Aurrera egin behar dela, eta korrika horrek batu egiten gaitu, ez? Bada zirrara sortzen duen ekitaldi bat, eta denok oso biziki sentitzen dugun zerbait da, ez? Korrika hori, ez? Eta hori, espero dut, jendeak gustora korrika egitea abesti honekin. Eta bideoari dagokionez, oso garbi genuen, ez? Eimarrek esan zuen, ez? Jendea atera behar zela, ez? Jendea nahi genuela, eta ikusi duzuen bezala labur metraio honetan, hainbat istorio daude, jende desberdinak parte hartzen du, eta denak azkenean gure korrikan elkartzen dira, ez? Edo denek sentitzen dute korrika horretan bultzada bat, ez dakit, indar bat, ez, ekiteko arrazoi bat. Eta hori da pixkat islatu nahi izan duguna hor. Eskerrik asko, Nerea, eta eskerrik asko Imar, Ane, Sustrai eta Anariri, bai. Eskerrik asko, eta, bueno, Nerearen aritxoa hartuta hitzekin kantaren izenburua, guk ere hitzekin, hitza eta ekintza lotu nahi ditugu korrika honetan. Hitza eta ekintza, pentsatzen dugulako, bueno, espoten esan genuen bezala, 22. tantoa egin behar dugula, bai? Euskarak atera behar du, dagoen bidegurutze horretatik, Euskarak aurrera egin behar du, eta korrika honek azkenean hori bilatzen du, ez? Apurtzo bat aurrera egitea, bidegurutze horretatik ateratzea, ekintzaileak izan behar dugu. Azken batean ere pandemia honek Euskara bazter utzi du, pandemia honek ere Euskarari gogor jo dio, eta gure aldetik hori da esan behar genuena, ez? Aurrera egiteko gogori badugula, 22. korrika mundiala izatea nahi genuke berriro ere, eta gauden egoeran egonda, bilatu beharko ditugu formulak guztiok parte hartu izateko eta guztiok ibili izateko korrikan gustora, eta hitza eta ekintza lotu, ekintzaileak izan, eta Euskara aurrera egin dezan. Orduan, nire aldetik behintzat ez besterik, orain galderatarako tartetxo bat zabalduko dugu, beraz, zuetako inor galderaren bat egiteko asmoa baleuka, bai, Nerea, Sustraian eta Imarri, edo neuri, zuena daitza. Iepa, Arratsaldeon, nik Sustrairi bai galdetu nahiko niokeela pixka batean, ez? Nereak errandu, ez? Nolabait ez dela bakarrik hau da korrika egitea lagunduko duela bestiak, baina ziurrenera korrikatik kanpora ere baduela, ez? Entzuteko gogorik eta motiborik. Zuk Sustrainik ez dakit nola ekintzen nion, letra idazteko une horretan, ez? Alegia bakarrik korrikari erreparatu, ala bertze Nereak pandemia bera aipatu du, ez? Ez dakit, zer erreparatu zenion zuk? Hitzak josteko une horretan. Arratsaldeon, ni garbi neukan, hasteko enkarguzko lan bat zela, kontestu edo testu inguru jakin bat zeukala kantuak, baina garbi neukan neuk ere gauza batzuk esan nahi nituela, ez? Orduan, saiatu naiz, enkarguak ematen dituen joskura horiek puskatzen, neuk esan nahi nituen gauzak esan alizateko, eta eraberean plazer bat izan da Nerearekin lan egitea, ze normalean musika bat eman egiten dizute, eta zuk horren gainean letra bat sortzen duzu, ez? Eta hemen esango nuke letrek sortu dutela musika, eta musikak sortu dutela letra ere bai, ez? Etengabe elkarren lanak ajustatzen joan gara eta elkarren lanei eragin diegu, ez? Eta alde horretatik prozesu eder bat izan da,
eta lehenengo letratik gaur entzun duzuen letrara, kilometro asko daude, kasi korrikako ibilbide guztia bezain bat. Bai, bestelako galderarik. Bestela, gure aldetik eskerrak eman, Eimar, Ubereta Goiena, Nere Orkizu, Ane Garzia, Sustraiko Lina, Anari, placer bat izan da, zuekin aritzea, kanta eta bideokliparen egite honetan, eta gogoratu beste barik, korrika martzan dugula, aurkeztu genuen korrika bera, aurkeztu dugu kanta, orain euskaltegitan eta hainbat eta hainbaldekutan ere badokazue korrikaren arropa salgai edo eskuratzerik, korrika laguntzaile kanpaina ere hortze duzue martzan, eta beste barik gogoratu gure hurrengo hitzordua urtarriaren 7 izango dela, eta izango dela Tolosan, eta bertan Pirritz, Porrotz eta Mari Mototx omenduko ditugula, aurtengo korrikan omenduak eurek direlako. Beraz hori, eskerrak, etorri zareten guztioi, eskerrak zuoi bebai, eta hurrengo mugarrian egingo dugu topo.